Beraz, berreskuratu behar dugu jendearen konexioa instituzioekin, nola eredugarritasunetik. Hor gaudenok praktika eredugarriak garatu behar ditugu eta jendeari soluzioak, irtenbideak, konponbideak eta laguntzak eskaini behar dizkiogu instituzioetatik. Eta Bizkaia izan da zoritxarrez praktika txarren epizentroa. Hemengo aldundian batzuk hartu dute gotorlekua. Hamarkadak daramatzate gobernuan berberak. Eta horrek ekartzen duena da ustel, usaia egotea, aldundian eta beste instituzioetan. Behar dugu leioak ireki, behar dugu ateak ireki, eta behar dugu gobernantza eredu berri bat. Entxufismori gabe, ate birakariari gabe, eta enpresa handien zerbitzutan egon gabe. Behar dugu gobernantza herritarra, irekia eta parte hartzailea. Eta noski, azterketa berriak behar ditugu, gobernatzeko modu berriak, baina batez ere politika berriak behar ditugu. Ez naz hemen luzatuko gure proposamenak aurkezten, baina bai bi gauzak esan behar ditugu. Lehen aipatu da moduan, gure apostu ekonomikoaren ardatza industria da. Industria modernoa, industria ekologikoa, industria pertsonak erdigunean kokatzen dituena. Dudari gabe, hau ez da nostalgia hutsa. Bizkaia garai batean izan zen herri honen motor ekonomikoa eta lidargo hori galduta dago. Eta soilik industria aurreratu horrekin berreskuratu dezakegu. Ez inolako txapelketan liderrak izateko, baizik eta bertako jendeari etorkizun bat bermatu ahal izateko eta oinarri ekonomikoak sendoak izateko.